erditik. Eta gero zabaldu eta gero tolestu horrela. Ui! Horrela. Horrela. Ja. Egin da, kasi. Horrela. Eta ja dago. Eta orain. Y ahora tenemos una pera. Eskalerilla batzuk jaisteko amera batek. Eta gero titik berriro. Horrela. Eta horrela. El copiloto y luego así. Etxea ez zuena. Egoteko geldia bioia. Pegatina. Geldi. Eta ja dago. Abian bat. Muturra egiteko horrela. Hortzi. Eta ja dago abioia.